Larunbat honetako partida guztiz erabakigarria izango da. Ligaxkako partidarik berezienetako bat izango da gainera. Joan den urteko finalaren partida berdina dalako, Hansa bigarrenaren aurka jokatzen detelako. Eta bueno, bietatik garaile ateatzen dan pilotariak aurrera pausoa handia emango du. Txapelketan, hanka bat ia finalean sartuta edukiko duelako partidaren irabazleak. Larunbat honetan jaialdia ordu bete aurreratuko danez, gure protokoloa baita pixkat aldatu beharko dugu, ez? Kontuan izan da normalean 4:00 hasten gehala eta larunbat honetan 3:00 hasiko gehala, goizago bazkaldu, goizago mugitu eta bueno, saiatuko gea betiko protokoloa mantentzen, aldan heinean partidora betiko lasaitasunakin etortzeko eta betiko prestakuntzak egiteko. Larunbat honetan galdu edo irabazi arren, beste partida bat geratuko zait jokatzeko, kasu honetan Azpirozen kontra. Momentu honetan bea dago 3. 3 punturekin. Eta nik uste dut partida hau bai izango da erabakigarria, baina behintzat norgehiagoka bat gehiago gehatzeak lasaitasun puntu bat ematen dula. Eta gero ikusi beharko dugu, bakoitzak gure kalkuluak inberko ditugu puntuak eta sistemaren arira, irailaren 20ko finala aurrea jokatuko deun, edo zuzenean irailaren 27ko final hortarako sailkatuko gean.